Musika zuzenean telebista saioa Tolosako Bonbereneara etorri da, Lepora taldearen kontzertu ikustera. Musikari beteranoez osaturiko talde berria da Lepora. Hemen grabatu duten lehen diskoa, Carlos Osinagaren gidaritzapean, Bonberenea estudioetan. Eta hemen aurkeztuko dute diskoa zuzenean, Bonberenea aretoan. Gasteiz hiritik dator Lepora taldea, eta 4 taldekidez osatua dago banda. Bueno, gugea txusta abesten, Ibon bateria jotzen, txus, gitarra eta ni bajua, 4 kide. Eta bueno, hasi ginen duela 3 urte esango dut, gutxi gora bera, hola. Eta hasieran hasi ginen instrumentuak jotzen jugunak, eta gero beranduxeago sartu zen txusta abestera. Bai, ni Ibon ezagutzen nun, unibertsitatetik, eta baita kontzertu baten, elkartu nintzen berarekin, ni banekin bera beste proiektua zeukala, tutanetik apartez, eta nik ere baita banon gogoa zer berria edo ezberdina egiteko joantetik kanpora. Eta, bueno, bera esan zidan hori talde bat zeukatela, eta 5 abesti edo zeuzkatela, eta galdetu nion nik abeslaririk behar bazuten, nik prest nengoela frogak egiteko edo. Eta hor agertu nintzen, eta, bueno, 5 abestikin edo bueltatu nintzen etxera, hori meiez, eta, bueno, abesti nahiko sendoak esan beharko. Ia, bueno, bukatuta, estrukturalki eta, bueno, izan zen reto nahiko politxa hor ahotsa sartzea. Sí, nos juntamos en principio Gorka, Ibon y yo, empezamos a hacer una serie de ideas y la verdad es que es muy ilusionante porque después de muchos años en diferentes grupos está siendo muy fácil para todos, yo creo, ¿no? Al final todos sabemos lo que son los proyectos, lo difícil que es a veces, y juntarnos en principio los 3 y ahora desde que entró Chusta, que claro ya lleva mucho tiempo porque ya ha pasado bastante tiempo desde el que lleva, ha sido una sorpresa muy agradable para todos porque está siendo muy fácil, Proiektu berri batean sartzen zarenean, beti daukazu, ezta? Hori gauzatxo hori barruan, ez? Eta gainera, bueno, aspalditik ezagutzen dugu elkar, baina inoiz ez ginen elkartu elkarrekin jotzeko. Girak egin ditugu elkarrekin, baina bakoitza bere taldearekin. Eta gauza hau, berezia, lasai ere hartu dugu, gauza, bueno, egon dira, ezta? Kanpoko eragin batzuk, egin dutenak gauza pixkat lentoago edo jutea. Baina, bai, posik eta kriston giro daukagu gainera lokalean, eta bueno, historia da hori sortzea eta musikarekin jarraitzea. Musikalki taldea hitz bakarran definitu beharko balitz, hori roka izango zen. Hori bai, ñabardura askoko roka. Taldearen musikan bada lekurik bestelako musika giroentzako. Tartean, estonerra, psikodelia edo post-roka. Bai, oinarrian roka esan duzuna, eta gero bai, psikodelia badu esan daiteke, bueno, naizta oinarria nahiko trinkoa izan, ez? Bajo bateria oinarria nahiko trinkoa izan, gero gitarra gainetik ere askotan jolasten hasten da. Eta guk pitiklin esaten diogu egiten ditula txusek, halako pitiklinak eta bai, horrek ematen dio bai atmosfera halako neko psikodolikoa. Gero stonerra aipatzen da, bueno, bai, izan daike abestiren batean eragina izatea edo. Eta post-roka esaten zaion hori ere, bueno, ni ez naiz oso ona etiketa jartzen, baina bai, izan lehike olako nasketa bat. Hori da, azkenean saiatu gara, guztion influentzia hori plasmatzen nasketa hontan. Agian daukaguna komunean laurok da 80. hamarkadako soinua edo taldeak, ez dakit, Fugazi adibidez, edo Mars Volta taldea ere, hor presente dago, ezta? Abesti askotan hor nabaritzen da. Gainera, ez dugu eskutatu ere egin, askotan txusen eragina hori da gitarrarekin, eta askotan hortik jo dugu, edo hori Fugaziren historia, baina nik ere betiko kontundentzia hortan, hori
hori hor dago beti. Nik metaletik nator, Ibon Stonerretik, Txusek zein molden zen rock edo horkita kas batetik, uste dut guztiek dauzkagula influentzia nahiko ezberdinak eta hor nahazten direla eta hor da biltza gure soinu propioa bilatzen. Bueno, aparte ez dakit nik beste zerriken badakigun eta hau elkarrekin hasi jotzen eta aterazena. Bagenekin gutxo gara bera zea eta rocketik joko zuela historiak, hori bai, bagenekien aldez aurretik. Eta atera da gu elkartu eta hor sortu den hori, atera da. Azkenean, bakoitzak ematen dio bere horretasuna eta badaude zati batzuk estonerragoak, agian metaleroagoak ere, saiatu gara pixka talde batera uzten, baina bai, azkenean nik uste dut kutsu nabarmenena, hori, 80ko hamarkada hori, Fugazi, Mars Volta, dut ere, hor daukagu, niretzat pertsonalki, eskatu korapiloak dizka, leku handi bat dauka, ezta? Nire influentzian eta, iturrian eta, hortik ere daten dugu. Yo creo que hay se ve un poco de dónde viene cada uno, ¿no? Entonces, los matices de cada uno, yo creo que por supuesto está el bajo de Gorka de Lazcano, que su sonido es muy particular, muy personal, tiene toques por supuesto que recuerda un poco a Casbah. Ibon, la forma que tiene tan contundente de tocar, creo que además casa muy bien con el tipo de forma de tocar de Gorka, creo que los dos van perfectos. El rollo Tutan, yo procuro hacer mis guitarras así marcianas que a mí me vienen muy bien porque me permite expresarme como quizás me expresaba en la época de Seymour, que era un poco más marciano, un poco más post o lo que sea, y para mí es una maravilla porque me permite jugar con lo que me apetece. Y luego el toque final de Chusta ha sido una guinda a un pastel, que ha sido una sorpresa muy agradable para todos y bueno, la verdad es que estamos, lo que te digo, disfrutando un huevo. Gorka eta Ibonen baxuak eta bateriak kantuaren oinarria zehazten dute. Hauen gainean gitarra marrazkiak daude, eta borobilduz ahotsak. Bai, hori da. Bai, eta hori bai egin dugu igual pixka bat nahita, baxua eta bateriaren oinarri hori nahiko sendo egitea. Gero gainetikan beste bi hauek ahotsa eta gitarra jolasean ibiltzeko gehiago. Ni adibidez kontundentziatik nator, edo riff potente egitatik nator. Eta hemen saiatu gara, Txus adibidez, Seymour taldetik dator, eta pixkat soinu ambiente hortatik dator. Eta saiatu gara egiten base potente bat, Gorka pere bajoak eta nire bateriarekin, abesti asko gainera bajutik atera dira, bajutik, ni jarraituta, eta base bat egin da, eta gero Txusek gainetik gitarrarekin. Eta hori, saiatu gara base potente bat egiten, gero gainetik gitarrekin jolasteko, edo, azkenean intentzia hori da, kontundentzia behintzat hor mantentzea. Eta, aspalditik ezagutzen dugu elkar, baina ez genuen elkarrekin jo, orduan, gauza berriak entzutea ere, niretzako, abesgarria da, gauza berriak ateratzeko, eta, alde hortatik, niretzat ere, interesgarria. Y yo estoy totalmente de acuerdo en que para mí lo más importante de estas canciones es la base rítmica, que son Gorka y Ibon, que le van a dar todo el peso, que es una barbaridad. Y a mí como guitarrista desde luego me facilita mucho la labor, porque es que yo de verdad que solo con dejar un acorde suelto o un delay o un ruido o un acople funciona, pero sencillamente porque tengo detrás a dos energúmenos que están haciendo lo que tienen que hacer. O sea, a mí a nivel personal como guitarrista me lo facilita mucho y me permite disfrutar una barbaridad. Ni egia esan, ez naiz oso material salea, ezta? Jende asko esaten du, nik ez dakit egurra daukat edo platerak ilunagoak dira edo. Nik, normalean zinjan moduko plato ilunekin jotzen dut, set polita daukat, niretzako aspalditik lotu nuen, eta horrekin jarraitzen dut. Eta, askotan igual,
eskatzen du bateriak, ez igual, pixkat ematea bueltatxo bat edo, baina, bueno, ni jotzea gustatzen zait, eta, bueno, dena ondo dagoen bitartean, ba, ez diot garrantzi askorik ematen, bueno, markari edo materialari, ez? Nik beti izan dut ampli bera, bajua ere bai, daramatzat 25 urte ja material berakin. Eta bajua lehenengo aldiz indut berria erosi, beste zarrak, bueno, arazo batzuk eman zizkian, eta orduan azkenean indut erosi. Baina, bai, oinarrian betiko materiala erabili dut. Gero, grabazioan, Inigo Irazokiren pedal bat erabili nuen, txapen bitartez, hemen Bonberenean grabatu genuenean. Gustatu egin zitzaidan, eta halako pedala erabiltzen nahi nez. Taldeko gitarra jotzailea Txus da. Gitarra jotzeko era berezia du. Marrazki interesgarriak sortuz bere seisokekin. A mí hay una cosa que me gusta mucho de este proyecto, es que no hay nadie que lleve la voz cantante en cuanto a la composición. Es decir, yo no llego al local y llevo una estrofa, un estribillo, un riff de guitarra, o viene Gorka con un bajo, una estrofa, un estribillo, no, sino que parten las canciones de cosas muy pequeñitas, de nada, de un ruido o de un mini riff, vamos a llamar, o de un mini cacho, como sea, o de una línea de bajo, y de ahí empiezan a crecer. Entonces a mí eso es algo que me gusta mucho, porque nadie tiene el peso sobre la composición, y eso permite, yo creo, que las canciones crezcan mucho, porque cada uno va aportando su grano de arena. Lo que he intentado ya de hace tiempo, tanto, bueno, por supuesto el Live, que es algo así como más delicado, o en la época de Seimol, en la última época, yo creo que con la edad vas aplacándote un poco y te vas dando cuenta que la distorsión a muerte no tiene por qué ser más efectiva o menos efectiva. Entonces, cuando empezamos a hacer este disco, sí que yo quería bajar mucho el tema de la distor y tal, y tirar mucho de cosas más limpias. Insisto otra vez sobre lo anterior, si tú estás tocando con guitarras así limpias, pero con un buen cuerpo, una buena presencia, y tienes detrás una base rítmica potente, pues va a lucir. Entonces no he tirado mucho de guitarras muy pesadas, y ha sido fácil, y luego, bueno, por supuesto, grabando con Chap, pues cosas bastante limpias, y sí que he tirado más que otras veces de bastante efecto. Aquí quería resarcirme un poco de épocas anteriores, y he tirado bastante de efectos. Y creo que en el futuro, creo que es un poco por donde voy a tirar. Txusta da taldeko abeslaria. Ahotsak beste musika tresna bat bailiran bezala tratatu dituzte, musika tresnen bailan jarriz. Atzetik datorren ahotsa da, iluna. Letrak ere norabide horretan doaz. Nik nuen nahi hori nire ahotsa edo oso musikatik kanpo egotea. Bueno, inoiz ez dut nahi, baina bai baneukan erreferentzia hori A Perfect Circle edo tu, lolako taldeak, non ahotsa bat dirudi beste instrumentu bat dela, eta hori neukan gura egiteko batez be. Badauka Txapek mikro bat, Moz Mike deitzen dena, eta horrekin lortzen da distortzio bat, eta nik uste toma guztiak egin genitula bi mikroekin, eta gero batzutan sartzen dugu eta bestetan ez. Eta pizkat emateko hori, pizkat dinamika ahotsari. Bai, nahiko iluna, bai. Eta erritmikoki ere nik uste dut nahiko oldarkorra geratu diala abesti hauek. Eta bueno, ondo dago nik uste dut gero ahotsarekin ere bat egiten dulako, letrak ere nahiko iluna dira gero. Nik uste dut ondo ezkontzen direla. Bai, nik, ia letra guztiak egin ditut nik, Gorkak ere lagundu nahu pare bat letrekin, baina bai ez zait gustatzen oso direktoak izatea, nire gustatzen zait bakoitza bere interpretazioa egitea eta beren gauzak ateratzea. Eta gero bai, ilunak badira, azkenean gure izena ere ilun samarra da, lepora, eta nik bai neukan hori lepora juten diren hitzak esatea, ez izatea hitz politak edo hitz, baizik eta nahiko
ez zuzenak, baina bai mina egiten, zer sentiarazten dizuten hitzak. Taldearen lehen diskoa Bonbereneako estudiotan grabatzen da. Carlos Osinaga soinu teknikariaren gidaritzapean. Nahiko azkarren genuen dena, ez dakite instrumentazio guztia 4-5 egunetan izango zen, eta gero ahotsetarako beste 2-3 egun uste dut izan zela. Nahiko azkar izan zen grabazioa. Basua, bateria eta gitarrak batera jo genituen abesti guztiak, eta gero hortik bateria eta basuaren tomak utzi, eta gitarra gero beste pista batean aparte grabatu zen, eta ondoren ahotsak. Guztia bat izan ezik, analfabeto politikoa izan ezik, guztia zegoen ja eginda lokaletik, eta ere egin genuen prebio antzeko bat Gasteizen estudio batetan, Silvestar estudiotan, eta horrekin nahiko pozik ditu ginen, eta bai hemen berria zen bakarra izan zen analfabeto politikoa, izan zela pizkat improvisazioa eta oso gustora genditu ginen kantu horrekin, esan behar bada. ¿Qué aporta? Pues aporta que la tranquilidad que te da el estar con él grabando y al final siempre te da un plus en cuanto a para mejorar la canción. Y a mí como guitarrista siempre me aporta cosas para mejorarlas. Para mí es que es fundamental, o sea, y luego aporta pues la experiencia que tiene, el sonido que saca, es que es algo, es un tipo especial y eso se nota en cada disco que se hace con él, por supuesto. Debuteko lanak vinilo formatu errean ikusten du argia. Era berean, CD-an eta formatu digitalean ere eskura daiteke. Viniloa orain esan dezakegu dagoela birsortzen edo, ez dakigu nola esan da. CD-a ere hor dago, baina bueno, viniloa ere aukera, iruditzen zaigu oso interesgarria, hori dagoelako birsormen moduko bat, eta bai, nik uste dut gainera etorkizunean ere beste disko bat atera jotzekotan viniloan izango dela, nire ustez. Leporatu ere esan daiteke, eta bueno, portadan jarri egin ditugu eskuak, erromatarren antxera, ondo esanen edo gaizki esanen, da pizkat hori da ideia. Viniloaren, gure intentzioa zen viniloa ateratzea, guretzako viniloa oso importantea delako, ez da, formatu hori birsortzen dagoelako, baina barnean badator CD-a. Gainera CD-a ere aparte ere erostea posiblea da. Baina hori, garrantzia eman nahi izan diogu vinilo formatuari. Etorkizunean ere posible bada, aterako dugu viniloan. Taldeak zuzeneko emanaldi gutxi eskaini ditu orain artean. Lehena, urtarrilean, Gasteizko gaztetxean. Beste hirurak, konfinamendu garaian. Nik gogoratzen dute Lizaborekin lehenengo kontzertua, Gasteizko gaztetxean, gaztetxea beteta, guk oraindik ez genuen grabaketarik egin, beraz kantak ez zeuden guztiz definitutak eta jendea mugitzen eta izan zen nahiko esperientzia polita. Eta orain, da pizkat kontrakoa, jendea ezin da mugitu, guk libre gara, libre gara eszenatokian, baina jendea dago bere eserlekuetara lotuta. Oso arrarua. Claro, guk jo ditugun 4etatik 3 nola izan da. Eta konsolatzen duzu zure burua pentsatuz, beste dela ere ezin dela. Orduan da modu bakarra denez, hasiera batean gogorra pentsatzen dut publikoari ere gogorra izango zaiola. Hola kontzertua ikustea. Baina saiatu behar dugu hori burutik kendu eta behintzat pentsatzen hemen segitzen dugula eta halaxe segitu behar dugula. Ni beti, publikoa begiratzen dut eta sentsazioak bilatzeko eta orain dago pizkat zail. Hori gauza horiek ateratzea edo behar desunean norbaiten irrifarra edo norbaiten mugitzen den jendea hori galdu da. Pena bat da, baina momentuz daukaguna da eta holan jarraitu beharko. Egoera honetan emanaldiak eskaintzea zaila denez, entsegu lokalean ari da taldea buru belarri. Kantu berrien zirriborroak sortzen. Ditugu kontzertu batzuk, adibidez gaurkoa Bonberenean, aukera guretzako
oso polita da. Eta, bueno, badauzkagu hurrengo urterako ere, momentuz, kontzerturen balotuta, eta bitartean, posible bada lokalean sartuko gara, eta, kontzertuak ez dauden bitartean, edo kontzertuak urrun dauden bitartean, jarraitu dugu konposatzen. Lasai, gainera, gustatzen zaigu lokalera joatea presio gabe, eta, jolastu, ez da, ideiekin. Eta kontzertuak lotzen ditugun bitartean, ensaiatu jotzeko, eta bestela, sortu, eta etorkizunean ez dakigu noiz, baina, hurrengo urtean edo 2 urte barru edo, ziurrenik sartuko gara berriro estudioen batean.